kalapitxixak ondarrun diz tximeletak. Eta gabeko kalapitxixan irudixe da bizkat hori burugortasun hori ez argire juten di, eta batzutan hori argixe de bombila eta bertan amaitzen da bek iskaldute ez. Hoixera, barruk eskatzetzune etxeko aukeri. Naitxe gero atxartu urten edo enkiz hartu edo baina zeure aukeri izan da eta zeuk jarraitzu izu. Eta hoixera, neure burugorkexa bat baniko lanen gotu. Eta bueno, hemen gaz. Josu Aranbarri Ondarruko Piztiak taldeko baxu jotzailea da. Musikaria eta era berean artelanen egilea dugu. Kasu honetan, bere musikari fazeta artistarenarekin elkarreraginean ipini du. Biak uztartu ditu, alegia, musika eta artea. Piztiaken gabeko kalapitxixak erakusketa Koldo Mitxelenako ganbaran dago ikusgai. Piztiak taldearen azken diskoko kantei irudia ipini die Aranbarrik. Artearen hizkuntza desberdinak nastuz, disiplina askotarikoak uztartuz. Pintura, komikia, instalazioak, bideoak, poesia, eskultura eta musika. Hau disku hau bat agendun 2009ko abendunero, amatxuena justo Durangoko azokako atagendun, eta loizkata aurkeztu gendun proiektu global baten lehengoko atara balitz modun ez. Disku, bideoklip bat egon zen, gero erakusketi berau, eta making of edo zelan izan, hau zelan izan dokumental bat. Eta korto bat bai, hori hundikan amatxu baitana, Josu Izagirre etxen dan korto bat. Eta atalez atal funga ez, lehenko disko orkestu gendun, kontzertu batzuk eta maun gendu zen, eta handik urte betea edo, bai, iezko masatzin edo, uste osala, Ondarrun gure gendun erakusketi hau. Hemen da zen gauza batzuk ondiokan enbaik eguazen, eta ondo, pozik, Ondarrun etxin, egin duen erakusketi, handi denpora batea Bilbon lau hauzo diferententan zir, eta Donostin etorriga, Donostin badiute etorriga, kalapitxiz. Enjot kanta bakotxe hartu, eta era independente baten landu. Erizten gaztanelako diskun espiritu edertuen horretxek izlate bala, ze disku benaiko ekletikure, kanta batetik beste asko aldatzen da. Eta ene nahi gauza homogeneo baten, gauza dana estilo bateku. Horretxek ino, kantak independente landu, batzutiz argazkixakin jokatu, beste bat bideiztela zinei bata, marrazkixataz pilo bat, arkatzen jaku batzu, beste batzut tintxakin, eta beste batzuk ez da izan dizen, zela bizkator tartin daz, bizkator hori bilatu duten gauza bat, hizkuntza plastikun mugak bizkate argazkixakin engeraz fondo batzu, eta bizkat komik izan idei batzen dabe bai, pinetak, hiru zatixak, historia bat kontaten, onomatopeiak, ondarrutarrez, eta bizkate hoiz izan da, hizkuntzakin jolazti. Hizkuntza bai, hizkuntza plastikuk eta hizkuntzak berbatzen dutzen hizkuntzak. Niko izan nahi neban, diskun kantak oso diferentik iz. Baten disko atatak itxire, lau batek entzun da segun zen jo, hemen emote zuen talde batez, hiru edo lauza zela. Hain diferentik, abestixa batetik batzuk, kainero abestik oso pop, bestik, baina hau ez da piztiak, bai, bada piztiak hau bai, oso diferentik. Eta bizkatu izin nahi nebani, hor zetziz, kanta bakotxe beran aparte. Momentutiz. Barruk eskatetzune da, hau etxen nena zen momentu atutan loripezin ebanen. Loripezin ebanen barrun eukitzizulako izez, altzataen. Eta letrat idaztekun, edo kantat idaztekun, bardin nahiko prozesu antzekure ez, barruntak asun zeu zehatan bizu. Baina guztua danetan sentiutenaz. Hau bizka gauza bakarkakuara, eta kantak, etxen dugu, igual
Natxe neguazi etxin, gero taldia zamaitzezu lokalin, baina, hombre, beste hori politxega, beste jente bateaz, hori txit, energetikuara, hau igual gogorra gara, ze bakarrik etxezun gauza bata. Eta, hombre, toki gokirik eta destakat, etxeko eta erlan, baina, bueno, ez guztua danakin sentiuten ani, ez naz kapaz aukeratzeko. Haure oso toki ederra, eta gauzazko, olako toki batek gauzazko erresten dau, ez? Eta joku asko moten dau, antolatzeko ordun. Eta, bueno, eta asko erresten dutzu, bai, batzutan zure paranoiakin, ez? Hau ez da izer lurrinde, hone gauzok eta beste toki baten esan zuen, horretako ez da. Bueno, eta gozada bata, holan biharratxi gozada bata. Eta, bueno, nitzat hemen erakusketa etxi gauza importantire. Hor, ilargia naiz kantan, Xabier Leten ni naiz kantako zati bat sartu gendun. Eta erakusketi abanti negoala Xabier Leten izan. Erretxe aztan, Donostirako abizkate homenaje txiki bat etxi Xabier Leten gaitzate. Ilargia naizeaz batera, ni naize, marrazkixe edo ez da izer dan. Hori. Eta hor dau, alde batetik gure kantin letri, eta gero berana, eta gure kantin marrazkixe, eta beran kantin marrazkixe, eta, bueno, marrazkixe da, gauzik. Eta, bizkatu eixe kontrasti. Niratzen da bizitza, liburua, ditzutaten atagaz, da kuaderno bat eta ingurun dakaz 3 kutsatxo. Kaja bako txindaz, hemen dazen letra guztin berbak banan-banan moztute, bakotxe hizkuntza baten, jentik gero horri hartu, pegatu edo idatzi, edo nahi da bena etxeko, eta gauza kuriosuk sortzen diz. Badaz joera bi, nik gero, ikusten egoten ez, daz joera bi. Batu nahi esaten da gauza zehatz bat ipini. Eta horri ditzen diz, berba egok izan bile, luze. Eta, bueno, batzuk lortzen dabe, ez batzuk idatziz kompletatzen dabe nahi dabena, eta ez batzuk etxen dabe, ia zera gertzen gaztan. Amendik bi, amendik bat, hizkuntzak naztu, eta oso gauzak kuriosuk, oso gauzak politxataz, oso pozinaz liburuaz.